Bazen mutil bat, Bruna izena zuela, berlinekoa, diruduna, lagunekin, etxe handi handi batekin, baina egun batean hori aldatu zen. Auschwitzera joan behar izan zuen. Ez zen oso leku atsegina eta bakarrik zegoen. Han, bere adineko mutiko batekin topo egin zuen, pentsatu, erlijio desberdinak eta ohitura desberdinak, eta hesi bat. Nola aterako da hori aurrera? Jakin nahi duzue, ezta?